Horreko puntua da, esker batua berdeak Arralarreko Jose Manuel Izagirre Ortegano jaunak zinegotzi kargua hartzea. Onartzen duzu Zizurkil Udaleko zinegotzi kargua? Zinegotzi kargua indarrean dagoen legediaren arabera eta kargua dakartzan eskubide eta betebeharrekin betetzea zin egin edo hitz ematen duzu? Hitz ematen dut. Bale, oski. Jarri adeu? Ongi etorri. Bigarren puntua, Pelomario Otaño Barriola jauna, Zizurkilgo zenbait urte. Bueno, nik labur-labur komentatu nahi nuke gaur egun garrantzitsua dela Zizurkil guzirako. Teodoro Hernandorena kultur taldearen iniziatibaz eta udalaren erabakiz, gaur hemen Pello Mario Otaño zemekutxun izendatuko degulako. Hortarako egin dugu gaur justu pleno berezi hau. Comentaba que hoy estamos en un pleno especial, extraordinario, puesto que vamos a proponer nombrar a Pello Mario Otaño, hijo predilecto de Zizurkil, con la iniciativa de Hernandorena Kultur Taldea y con el apoyo del Ayuntamiento de Zizurkil, vamos a proponer y vamos a nombrar hijo predilecto a Pello Mario Otaño. Para eso hemos seguido la ordenanza que el propio Ayuntamiento aprobó hace ya un tiempo. Hemos seguido los pasos que nos dice esta ordenanza. En primer lugar, nombramos a Sagrario Jauregui Berri como instructor de este expediente, la cual pidió a Pello Snal que hiciera una recopilación de los méritos de Pello Mario Otaño y la propuesta, que ahora enseguida nos va a hacer un resumen de esos méritos, y luego pasaremos a nombrar a Pello Mario Otaño, hijo predilecto del municipio. Con lo cual yo le daría la palabra a Pello Snal para que nos hiciera un pequeño resumen de los méritos de Pello Mario Otaño. Pello Mario Otaño Barriola, Zizurkil, 1857, Argentina, 1910. Zuri begira tristetu zaizkit alain euskidean begiak. Oik noradiran bide guztian korritzen duten zubiak, oraindik bat gertaliteke puntatutziak gubiak. Bertsoa ez da Pello Mario Otañorena,
txirritaren abaizik. Honek, egindako agurra da, Pello Mari hirugarrenez, Ameriketarako ontzi hartu zuenean, Pasaian, 1898ko urtarrilaren 26. Egun hartantxe, bete zituen 41 urte. 41. Hiru gutxiago zituen txoritak. Tristura dario bertsoari, baina baita esperantza ere, edo ametsa agian. Oik, begiak nola diran bide luzian korritzen duten zubiak, orain ditan bat gerta daiteke kontatutzia gubiak. Lehendik Ameriketan bi aldiz izan eta itzuli zena zergatik ez da etorriko berriro. Naiz eta alde handia egon bi joanaldi haien eta hirugarren honen artean. Gogo txarrez bantzen lehenengoan. Gerratik iesi noski, alatxu dio bertso batean. Argatik gero batere kulpik ez gendu bela ezertan, txito urrutira joan biharra izan du nuen batetan, oso gazterik arkitu nintzen Amerikako panpetan. Ez zen gogo honez joango, baina berak hartuko zuen joateko erabakia. Bigarren aldiz berriz, bere borondatez doa. Amerikara nua nere borondatez aspertu nahizelako hemengo zuertez. Hirugarren honetan ordea bakar beharrak darama, baina bada besterik. Lehen bakarrik joan zen, eta bakarrik dabilena errezago aldatzen da lekuz. Orain, emazte malen eta 3 seme daramatza. Zaharrenak Bernardok ez ditu 6 urte. Txikienak Jositxok 2 ere ez. Tartekoak Bidedek 3. Ez nua borondatez beharrak darama. Nirekin daramazki 3 ume eta ama. Pasaian agertzeko biluzen jendetzak ere ikuste du Pello Mariren nahigabea. Oroitzapen hura gogoan idatziko du urte batzureroago Jeronimo Elizegi bertso jartzaleak. Gogoratzen naiz nola joan zinan negarrez urtzen Pasaitik, modu hartan ez ikusi sekulan aurraren aitik. Txirritaren tristura herri osoarena ere bada. Betiko galduko ote dugu halako bertsolaria. Haren mutil koskor bat eta txepetxa bertsuekin etxi beharote. Ondoren hori gabe geldituko ote da Errekalde Zaharra, Jose Bernardo Otaño eta Pello Mariren bertsolari kasta. Badoa Pello Mari noiz eta Euskal Herriak eta Euskarak gehien behar dutenean, baina arkeztu etziko. Ja 1900ean plazaratu ditu lagundurik denoi, 7 bat eta Amerikako panpetan. Euskal Herriko lur maite hartan jaio nintzen basartean, itzala handiko intxarra arbol bat dago gure atarian. 3 saioiek, oikeren olaritan bide luzian korritzen duten zubiak, berehala etorri ziren itxasoz ona. Eta mutil koskor bat eta txepetxa bertsuekin batera, aparteko tokia hartuko dute bertso antologian eta betiko. 5 saioietan dago Pello Mariren funtsa. Bitartean, alaba Maria Teresa jaio zen 1889an. Eta urte batzuk geroago Juanita 1903an eta Manentxo 7. Aldi berean, bertso batia sortzen ditu Pello Marik. Eta Alka liburua plazaratuko du 1904an. Ordu arteko lanik onenak bilduz. Artzain mutila eta lora operen letrak ere egingo ditu. Usta opari hori utzita iko da Rosarion, gaur egunez, orain dela 100 urte, 53 urterekin, buru lanerako sasoinik onenean,
Antonio Zabalak dioenez. Bete gabe gelditu zen haren ametsa. Joan nahi dut ostera, Euskal Lurreko arbol behartan nire ezurrak ustera. Haren ezurrak Argentinar gelditu ziren. Lehenik Rosarion, eta gero La Platan etxekoek eraman da. Hilobi hartara bilduko dira gero, Malen Alargurari gorpua 74an, eta Malentxo, Josetxo, Maria Teresa eta Juanita seme-alabarenak. Pello Mariren hil berriak oihartzun handia izan duen Euskal Herrian. Hil berriak nola dira bide luzian korritzen duten zubiak. Eta haren oihartzunak gero eta sakonagoa izango da. Ahoz aho ibiliko diraren bertsoak. Leku kutuna izango du herriaren oroimenean. Euskal Herriaren kultura ondare eta ondare berriaren eragile izango da. Denbora beharko da ordea. Izan ere, 20. mendearen hasieran gaitz latzpaten jotzen du euskararen mundua, garbi zalekeriak. Giro horretan etorkizun urria du pertsonalitzak. Bukatu dira lehiaketak. Eskerrak, bertsolariek eta herri xehea kantatzen jarraitzen duten plaza, taberna eta sagardotegietan. Bat-bateko bertsoak sortzen eta Pelomari jarritakoak gogoratzen eta zabaltzen. Eskerrak aldi berean, euskal kultura eragileak ere ez dauden notak. 1918an sortzen dituzte Eusko Ikaskuntza eta Euskaltzaindia. Eta besteak beste, Euskaltzaleak elkartea jaiotzen da Donostian, 28an. Aitzol Tolosarra buru duela, euskal prentsa sustatu eta euskara eta euskal literatura hedatzeko. Horien egitasmoek pixkan aurratuko dute aurrera bidea. Langileak eta eragileak behar dute euskal gizarteak eta izarrak. Ilunpean argi egin eta gidari izango diren izarrak. Pello Mariren Alkar liburua berrargitaratzen da 1930ean. Aitzolen hitzaurreaz. Aitzolek bestalde horixeri ematen di euskal poema nazionala idazteko enkargua. Horixek 1935erako amaitu badu euskaldunak. Eta hitzaurrean zara aipatuko eta Pello Mari. Bertsotan idatzi baitu horixek poema. Izan ere, gure herriak amaitu du bertso bere bila. Pello Mari otaino burura zait idazten du horixek. Izarrak, izarrari aitortzen. Aitzolei gainera, euskal jaiak eta eratzen ditu euskal pizkundeari eragiteko. Eta Manuel Okunari kaso eginez, bertsolari egunak ere eratzen hasiko da. Lehenengoan, 35ko San Sebastian egunez, basarri izango da txapeldu. Aro berri bat astera doa bertsolaritzaren historia, basarriren eskutik. Handik urtebetera, 36ko urtarrilean, bigarren bertsolari egunean jantziko du txapela txirritak. Pello Mari bizi izatera, 79 urte betetzear izango zen. Gerrateak eten zuen giro kultura. Gerra ondo latza dator ondoren. Baina gerratik itzuli orduko, bere proiektua ez mamitzen hasiko da basarri, Ustapide lagun eta Pello Mari eredu. Alaxe dio Jamari lekuonak. Gerra aurrean eta gerra ostean, bertsozaleek buruz ikasten dute otaino, eta erreferentzia klasiko hartzen. Eta nabarmenago dena, basarrik eta Ustapidek eredutzat hartzen dute otaino. Jantzia delako, udaria, euskera garbikoa, arrazoizkoa, errespetuzkoa, garaiko eskakizunei egokituagoa. Geroztik, Amuriza etorri arte, behar bada gehienik eragin duen maixua izan da, otaino, bertsolaritzak. Ezaguna da, zer kantatu zuen Ustapideak 72ko txapelketan, Alfonso Irigoyenek bertsolarientzat santu patroi bat aukeratzea eskatuta. Nire partetik, Pedro Maria otaino izan dira. Lehenago, 1989an hirugarren aldiz plazaratu zen Alkar, Pedro Mari
Otainoren bertsoak izenburuaz. Izarraren argia gerra osteko gau ilunean. Bertsolari txapelketetan, 1980koa izango da gogoan garrienetakoa. Amurizak jantzitako lehen txapelarena. Beste aro bat astera doa bertsolaritzaren historia. Azken saioan izan ziren, Bello Mariren alaba Maria Teresa eta honen alaba Magdalena Beltza. Une historikoaren lekuko. Maria Teresa hitzere egin zuen sarien banaketan. Baina, 20. mendearen azkenean, oraindik egin gabe dago Bello Mariren biografia eta bertsoen bilketa osoa. Azkenean, 83an, burutuko du ametsa Antonio Zabalak, 2 liburuki bikain plazaratuz, Pedro Maria Otaino eta bere ingurua. Obra honekin sekoloatzen du, Auspoa egitasmo erraldoiaren baitan, bertsolarien biografien saio paroa. Obra honetan ere maitasunez jasotzen du ahozko tradizioa. Tartean, Teodoro Mujika eta Serapio eta Ignacio Mendizabal zizurtildarren lekukotza bizi bezain gozoa. Eta Zabalak dena esan duela dirudienean, beste bilan plazaratuko dira, biak zizurkien onduak. Teodoro Mujikaren errekaldeko intxaurraren itzala xarmangarria, 86an, eta Hernandoren kultur taldearen oroimena Bello Marire Otainoren arnasa, atzo. Hona hemen, Bello Mari berriro bizirik, bihotza taupaka arnasa betea. Une batean, Bello Mari ardaz dugula, batera bildua ikus dezakegu 100 urteko historia. Errekalden jaio eta Argentinan barrena berreskuratua. 19. mendea, gerra karlistak, emigrazioa, berpizkunde kulturala, gerra zibila, gerra ondoa. Ez da etenez, 100 urte baino gehiago dituen kate zahar sendoa. Kate luze horretan bizbiratxoa begi da Bello Mari. Zizurkinen punta-puntako bertsolari gazte. Donostian bertsoa goi mailara ikoz. Bizitzaren unerik onenean, 3. Argentinarako bidean, emazte eta ilume hartuta. Eta Argentinara ere bertsoak idazten eta gure ondarea hornitzen. Hile ondoren, haunditu besterik etzen eginaren argia Euskal Herriko zeru ilunean. Hoik, izarrak nola diren bide luzian gorritzen duten zubileak, bidatu zituen gerra horrean, Aitzo Lorixe eta gerra ondoan, Basarri, Ustapide eta hainbat bertsolari. Gaur, Bello Mariren heriotzaren mende horrenean, ura zizurtiko seme kultur izendatzean, izan zen bertsolaria eta kultur sortzaile omentzen dugu. Eta hau betean goraipatzen izan den eta den erreferenteak. Eta jaiotarriaren omena ez ezik, Euskal Herriarena eta Argentinako Euskal Komunitatearena ere eskaintzen dugu. Egia bihurtu da txirritaren eta herriaren ametsura. Hoik, nola dira bide luzian korritzen duten zubileak, oraindik bat bertaliteke juntatu ziak gubileak. Zu, Bello Mari eta gu, zizurki Euskal Herria, Argentina. Bozkatuko dugu, Bello Mari, zizurkiko seme kultur izendatzea. Alde daudenak? Bello Mari Otaino, zizurkiko seme kultur izendatuta gelditzen da.
Gracias. Dejador. Ohorezko liburuan ikasgarriak eta lanik alkate bezala, haremos en el Txori. firmaremos el libro de honor notario y yo, dando fe de que Txori, pasa. Voy para allá, voy por acá. Permiso. No tienes ningún... Espera, etortzeko esan ez, badago lekua. Bai. Nada, bai. Vamos a esperar. Es verdad, Solariari homenaldi egiteko ekitaldien segidagatik. Hemendik urrundu zen baina, zizurkileen bere jaioterrian beti izan zen. Zuek ere honela sentitzen duzuela uste dut. Zizurkilgo udalak Pello Mariri eman dion izendapena herriko zenekutuna. Oso handia da, eta horregatik emozio eta harrotasunez beteta gaude. Eskerrik asko. Autoridades de Zizurkil, Grupo Cultural Hernán Lorena, queridos amigos. Quiero agradeceros en nombre de los descendientes de Pello Mario Otaño por la sucesión de actos programados para homenajear a Albert Solari, que si bien se alejó físicamente de aquí, siempre permaneció en su Zizurkil natal. Creo que vosotros también lo sentís de esta manera. La designación de hijo predilecto, otorgada a Pello Mario Otaño por el Ayuntamiento de Zizurkil, es una notable distinción que nos llena de emoción y orgullo. Muchas gracias. Bueno, beste inork hitzik hartu nahi ez baldin badu, bukatutzat emango genuke pleno hau, eta ondo eta garbi gelditu da bezala, oso une unkigarria izan da, eta eskerrak batez ere hemen ditugun Pello Mario Otañoren familiartekoai bai hemengoei eta bai kanpotik etorri zaizkigun. Eskerrik asko.
años un poco Ella es la hija del hermano. Claro, claro, y la que la... Claro. Bueno, ahora, y ella es la pequeña. Sí, hasta luego, gracias. Bueno, siempre ha habido, antes también. Ahora, yo creo que tenemos al médico, pero ¿cómo hacer eso? La colaboración en homenaje a Pello Mario Taño siempre junta mucha gente, sí, tiene eco en el pueblo. Exacto, y por otro lado, Pello Mario Taño por la cantidad de gente. Así que sí. Sí, es un personaje que aumenta mucha... Y bueno, todo lo que diga no se hace nada más. Y además, de la... Arratsaldeon. Hemen ditugu gurekin, alkatearen ondoan, Maria Angeles alkatearen ondoan, ditugu Argentinatik eta Mexikotik etorritako 2 biloak. Alde honetan daukagu Amelia Otaño, eta bere ondoan bezaldean Susana Ardanaz Otaño Txuri. Bi hauek Argentinakoen ordezkaritzan etorri direnak. Begiratu orduan, gauza kurioso daukagu Otaño, Atxona, dauzkagu biloak eta herritarrak. Comentaba que hemos tenido ahora mismo, acabamos de tener el honor de nombrar hijo predilecto de Zizurkil a vuestro abuelo Pello Mari, y ahora vamos a hacer un pequeño homenaje popular. Tenemos a vuestro abuelo, tenemos a las 2 nietas, Amelia y Txuri, y tenemos al eslabón intermedio, tenemos a vuestra tía Teresa, que es la que nos falta aquí. Que la tía Teresa escribió un pequeño poema sobre la plaza de Zizurkil, que creo que viene a cuento, que dice: era un camino como este, y como estos eran los niños, caminitos de Zizurkil. Nire bihotza pilpila urkitzen da zu ikustean. Zoriontxo eta maiteekin dantzatuko deta gurri goxo eta ederrena maitean. Pozez agurtzen dezure torreran, nire bihotza pilpila urkitzen da zu ikustean. Zoriontxo eta maiteekin dantzatuko deta gurri goxo eta ederrena. Murixkak eta lauariak dira bihotzez zuretzat eginak, nire guinean nahi lukete dantzik ederren ongi bete. Zuretzat nire maite polit paregabean, xurtagar maitasunez natorkizun eslitzeran. Murixkak eta lauarinak dira bihotzez zuretzat eginak,
Ekitaldia bukatuko dugu, ebentizko dugu bertsolariak Sebastian Itazo eta Jesusmari Irazu bertso bana kantatuko dute, eta gero kantu jirakoak pare bat kantu baita ere kantatuko dizkidute pare bat bertso, Otañoren pare bat bertso, baina aldez aurretik, minutu bat aldez aurretik, uste dut Txurik zerbait prestatu bazuela. Dile que estás en castellano. Bueno, por supuesto. Yo también voy a escuchar. Muy emocionado. Para menos. Y gracias por todo. Eskerrik asko denagatik. Yo no sé ninguna palabrita en vasco, pero de cualquier forma, el gracias yo creo que es universal. Muchas gracias. No saben cómo nos sentimos, tanto Churi como yo. Es imposible. Bueno, eta orain, Jesusmari Irazu eta Zizurkide herriko seme Kutxun izendatu zaitu Zure bersoak, zure arnasak Gugan ditugu sentitu Zu ikusteko begiak itxi Zeure bersotan aditu Gaur alderantziz gertatu dala Neri alazait iruditu Mende hurrenak zure ganako Begiak zabaldu ditu Mende hurrenak zure ganako Begiak zabaldu ditu Guztiontzako geldi ezina Izaten denez denbora Ekintza batzuk eskertzen dira Egin da urte askora Gaur seme kutxun izendatuta Herri osoa gustora Gaur burutu den ekitaldia Zubi bide izango da Iraganetik aurrera eta Gaur egunetik gerora Iraganetik aurrera eta Gaur egunetik gerora Se nos ha olvidado lo más importante, era que descubráis la placa conmemorativa. Eso es... Tira simplemente, tira simplemente. Peñomari, Otaño, Zizurgilgo seme kutxuna. Heriotzaren mendurrenean 2010 maiatzak 7an. Eta bere bertsoa, ni jaio nintzan Euskal Lurreko leku pozgarri hauetan eta euskera iritsi duen lehenbiziko asmasetan. Eskerrik asko. No.
Bakoitzak